San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babesten du. Eta izugarrizko amorrua sentitzen ditugu. Manada 8 dira, 5 bortxatzaile gehiru epaile dioen leloarekin ados gaude. Abusu gisa epaitu zuten. Inongo zalantzari gabe bortxaketa izan zela salatzeko kaleak hartu genituen. Sinesten zaitugula oihukatzeko, eta ezetz beti dela ezetz argi uzteko. Orain begiak itxiz eta belarriak tapatuz, libre utzi dituzte. Edozer gauzagatik epaituak izateko beldurra sartzen diguten bitartean, bortxatzaileei inpunitatea eskaintzen diete. Zergatik, sinplea da, aldutelako. Justizia matxista eta patriarkala da, gizartea bezalaxe, eta argi dago ez dituela emakumeon askatasuna eta bizitza babesten. Baina kalean jarraitzen dugu, eta ez dugu etxiko. Beste behin ere, instituzio eragile eta norbanako guztian konpromisoa eskatzen dugu. Guztia zeharkatzen duen akordio patriarkala hausteko. Ez dugu gure borroka diskurtso zigortzaileak indartzeko erabili nahi. Gure borroka prebentzion sakondu eta jendarte feminista bat eraikitzera etorri da. Horixe da bide bakarra. Bat erasotuta, guztiok erasotzen gaituzte. Bota ditzagun lege eta jarrera matxistak ere San Juan zutara. Gora borroka feminista! Gora! Lehenengo abesti berezi batekin emango diozue batukadari hasiera, zein izango da arrazoia eta zerratik abesti hori? Ingo duguna da, sorginak abestia pixkate aldarrikatzeko, ez? Nondik gatozen, zenbat zailtasun izan dituzten mendetan emakumek, eta pixkate behaien aldarri hori berreskuratu, eta nahi dugu gaur egun gertatzen nahi dan guztia salatu. Ikusten dugu emakume dexente bildu zaretela, horrela izaten da beti batukadak emakume asko biltzen ditu. Bueno, azkenen batukada feminista ira handitzen urtetik urtea, eta nik uste ja 500 bat emakume gaudela saren, eta gaur elkartu ganak batzuk Zarauzkok, bestek Tolosa, Andoaineko baten bat, Eibar, Donosti, Irun, Pasaia, osea da, iraultza morea, bai. Eta pertsona bakoitza ezberdina eta justu hori da aberaztasuna daukauna, ez? Bai adin heldugok edo gaztek elkarrekin talde lana bilatzea eta elkarrekin ikastean ikusten oso aberazgarri dela eta pazientzia errez, asko irakaste dugu behaiek. Eta orain Tolosan zehar ibiliko zarete, ze ibilbide duzu pentsatuta? Bueno, hasiko gea Plaza Zarretik eta gero jungo gea Arostegi eta Kaletik bera eta bukatuko dugu Euskal Herria plazan eta gero berriro goraka Trianguloraino. Nik uste pare bat orduko ibilbidea izango dela, ez? Gutxi gora bera.
San Juan jaietako tartea Tolosa Motorrek babestu du.